Finis mai botón. Eri zerri, irri zirri, Euskal Herria zeharkatu dugu ikasturtean. Bai, pamposa zorgonetan. Bai. Iritsi dira oporra. Iupi! Nola joango gara? Bara, itxuregiak eta eman itzuliak bol lauri. Bol, lau, irupi, matetako. Onera! Ara! Euskal Herrian elditu mogara, iupi! Bani! Zerango, una lekutara joango naiz! Oh, bani! Ondartzara joango naiz! Eta zuek, zer egin behar duzuek? Edo nora, zoaztela, ongi pasa! Gira idean ikusiko dugu elkar! Lartera arte!